Kanpaina osoan zehar esan dugu badela olatu bat Euskal Herrian, olatu errepublika zalea, olatu feminista, olatu euskalduna, presoen aldekoa, autodeterminazioaren aldekoa, eta olatu hori gero eta indartsuagoa zela Euskal Herrian. Eta hori ziurtatzeko gaurko emaitzak etorri dira. Eta lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizuet, kanpaina izugarri bat egin dezuten guztioi, hemen zaudeten guztioi, gure mitin guztietan lan egiten guztioi, egin duten guztioi, herrietan sekulako kanpaina egin dezuten guztioi, eta baita ere presondegietan eta bere senideak egin duten kanpainagatik. Beraientzat ere badira emaitza hauek. Olatuaren tamainaz jabetzeko datu bat. Hauteskunde orokorretan eta gaurko hauteskundetan 140.000 boto gehiago ditu Euskal Herria Bilduk herri honetan. 140.000 boto gehiago. Zinegotzi kopuruan Euskal Herria Bildu da Ego Euskal Herrian lehen indar politikoa. Europara hauteskundeetan esan genizuen ea kapaz ginen 1.000.000 boto ateratzeko. 1.200.000 boto atera ditugu. Eta Fernando Europako Parlamentuan egongo da. Eta ez hori bakarrik. Ez hori bakarrik. Brexita azkenean suertatzen baldin bada, erreserbakoan ere badugu beste aukera bat. Bigarren indarra gera, beraz, Ego Euskal Herrian. Esan genizuen 300.000 boto atera behar genituela. 345.000 boto atera ditugu. Sekulan Euskal Herria Bilduk ateratako emaitzik hoberenaz hitz egiten ari gara. 345.000 boto atera ditugu. Sekulako emaitza, emaitza historikoa. Euskal Herria Bilduk sekulan ez ditu hainbeste boto bildu. Eta boto horiek zertarako dira? Boto hauek dira olatu hori indartzeko, olatu hori handiagoa egiteko. Hauteskunde orokorretan bigarren zenbakiarekin hasi genuen gure erronka, 200.000, orain 300.000, eta ez euki inongo zalantzarik, 400.000 bototara ere helduko gera inongo zalantzarik gabe. Boto hauek burujabetzarako dira, eta jendearen ongi izatea gero eta hobeagoa izateko. Eta horretan jarraituko dugu, lanean, gero eta indartsua gaude, gero eta boto gehiago daukagu, eta beraz olatu honek bermatu egiten du Euskal Herriarentzat beste motatako etorkizun oparo bat. Eta beraz berriro ere, eman edizuet eskerrik haundienak gure partetik, denon partetik, Euskal Herria historia egiten ari da, askatasun prozesua aurrera doa eta aurrera jarraituko dugu inongo dudarik gabe. Indartsua gera eta indar handiagoz ekingo diogu askatasunaren bideari.